Txakurra dakate, osea, bai, askotan kalean ikusten duzu txakurrakin, umeakin. Ez dakit noiz ikusten dut. Lana ere egingo. Nora, aurkezpena? Zuek eman abisua. Kaixo, crossover telesailen jaialdiko bigarren egunean gaude eta askotariko ekitaldiak izango dira gaur hemen Donostian Tabakaleran. Ikusle gonbidatua tartean atzo lehenengo egunean Aizpea Goenaga izan zen eta gaur ikusle gonbidatua Edurne Azkarate aktore eta antzerki zuzendaria daukagu gurekin. Arratsalde on Edurne, zer moduz? Arratsalde on, oso ongi. Tutto bene? Tutto bene. Tira, antzerkiaz, agian beste egunen batean hitz egingo dugu, hor bazabiltzalako metro koadrokakoekin antzerki eder bat zuzentzen. Ze gaur interesatzen zaiguna da ikusle bezala telesailen inguruan, nolako ikuslea zaren telesailen ikusle eta horren inguruan hitz egingo dugu. Bale, igual gaur deskubrituko dut nolako ikuslea naizen. Ondo, ondo. Orduan pixkate atzera joko dugu eta zure haurtzarora iruditzen bazaizu. Bai. Umea zinenekoa, ze telesail, ze saio ikusten zenituen haurra zinenean. Nik uste dut, ni haurra nintzenean, tokatu zitzaidala garai bat marrazki bizidun pila bat, egon ziren garai bat, asko ere euskaraz, oso adikta nintzen Hirukiak eta Pingu ikustera. Eta, bueno, gero ere, espainolez ere ikusten nituen marrazki bizidunak, La banda del patio, Pajarería de Transilvania, pixkat nik uste dut hor, marrazki bizidunekin hasten dugula gure telesailen ibilbidea, ez? Eta gero ja, gaur egun goazen edo izango den ja pixkat nagusitxoagoentzako, haurtzarotik nerabezarorako pauso horretan ikusi nituen zeudenak, eske lehen telebistan bakarrik ikusten genituen, orduan ez dut gogoratzen, bazeuden oso neskentzako bezalako telesailak, tipo Lizzie McGuire eta horrelakoak, yankiak, super yankiak, hor asko ikasi genuen ere bai zer zan Estatu Batuak. Eta gerora ja, gogoratzen dut, egon zirela telebistan kate gehiago, eta telebista horiek hasi zirela, Estatu Batuetako telesail gehiago erosten, eta orduan pixka bat atzera utzi genituen, espainolak zirenak, al salir de clase eta horiek guztiak, eta hasi ziren, Kyle XY eta horrelako saiakera Horiek ja horiek. nerabetasun garaian edo Bai, esan dezagun, bai, ez? bai, bai. Uste dut hori ere bai, niretzako behintzat, nire esperientziatik beste, gap bat egon zela, ez? Geroz eta kate gehiago, nik ez neukalako ordainpeko telebistarik, eta orduan kate gehiago eukitzeak, ahalbidetzen zizun ikustea telesail gehiago bere, osotasunean, osea, oso oro jaleak ginen, ikusten genituen serie onak eta serie txarrak, ikusten genuen Coche Fantástico eta ikusten genuen Entre Fantasmas, osea, orduan nik uste dut, gure belaunaldiko jendea, serietan iniziatikoki oso oro jalea izan behar izan dela, eta guretzat bai izan dela aldaketa bat orain gaur egun erabaki ahal izatea zer ikusi. Lehen uste dut ez genuela gehiegi erabakitzen. Eta nerabetasun hortan euskarazkoak ere ikusten zenituen? Ez dut, gogoratzen hainbeste zegoenik gogoratzen dut asko hasi berriak izan zelako guretzat oso gure targetean zentratutako telesail bat, eta orduan bai gogoratzen dut horrela oso interpelatua sentitu izana. Eta euskeraz, Goenkalez gain, gerora rebisitatu dut Brinkola dela nire serie favoritoetako bat, baina uste dut ez nuela bere garaian ikusi. Uste dut euskera zela gehiago telebista, baina ez hainbeste telesail. Hasi berriak zan uste dut 2000garren urtekoa, eta horiek ere ziren, Goenkaleren spin-off bat, baina claro, horrek ere ez zuen asko iraun. Eta ni oso txikia nintzen oraindik ere, osea, 7 urte hola nituen. Bai, baina hala ere hasi berriak ikusten. Claro, baina ja ikusten dituzu zu baino nagusiagoak direnak eta pixkat aspirazionala zen hasi berriak hori, ez? Gazteak ziren, ez ziren bakarrik Maria Luisa eta pues, ikusten nituela ba, nire amonaren moduko pertsonaiak, baina hasi berriak bai izan zen guretzat, pixkat, pues nahiz eta gu txikiak izan, beraiek gazteak izanik, ba, pixkat proiektatzen zinen, ez? Txikitan nola admiro dituzun Donostiako pisu batean bizi ziren, bai. Hori da, hori da. Idealizatuta. Ondo, ondo. Bueno, gero, ja, unira edo unibertsitatera joan zinenean, hor kontsumoa ere pixka bat, ja internet eta joan zen aldatzen. Claro, hor beste gauza bat gertatu zen, eta niregatik hitz egingo dut, baina uste dut denok pasatu genuela garai hori, izan zela, hasi ginela seriak kontsumitzen era ez oso legalean. Zeren plataformak ez ziren existitzen, betiko telebista hor zegoen, ordainpeko telebista ez geneukan, eta hasi ginen elkarri bidaltzen linkak, gero kapatzen zituzten webguneak, osea, nik uste dut ez ginela oso kontziente interneten erabilera hasi berri horretan, zer ari ginen egiten eta nola ari ginen egiten, osea, pentsa garai horretan ez zegoen cookierik, baina nik onartuko nituen edozer gauza ateratzen zitzaizkizun hor, porno web orriak, osea, hori ere bada pixka bat gure garaiko seriak ikusteko, irudia edo kuadroa, ez? De repente porno iragarki pila bat eta zuk nahi duzu ikusi Parks and Recreation eta movida yankee bat super absurdoa eta umore beltzezkoa eta, osea, zu ari zara bilatzen gauzak pixka bat haratago eta de repente zuregandik 5 kilometrotara omen dago pertsona bat zerbitzuak eskaintzen, osea, uste dut zela pixka bat, askoz garbiagoa eta zuriagoa da orain, ordainpeko plataformek ematen dizutena da pixka bat, burgestu garenaren sentsazioa, ez? Baina lehen zen pixka bat, askoz industrialagoa, kostragoa, ahopekoa seriak ikuste hori. Bai, jende askok aipatu izan du jaialdi hontan Lost nola ikusi zuen adibidez. Claro, bakoitzak uko du bere bertsioa, ez, nola ikusi zuen Lost bere garaian. Bueno, aurrera jarraituko dugu eta da galdera bat egin beharrekoa da. Nola ikusten dituzun, telesailak? Gustatzen zaizu maratoiak edo errenkadan ikustea, gau batean hasi eta zaizun bat atal ikustea, edo, itxoin dezakezu aste batetik bestera, ez dakit, telesail bat orain Nik hemen kontraesan bat bizi dut, oso, pertsonalera hartzen dudana, zeren ez naiz gai, osea, izorratzen nau itxoiteak, eta naiz atrakoiak egitekoa, topera, goizeko 5:00 arte, ez dit inporta, hala ikusi nituen Game of Thrones, Vikings, de repente horrelako gauzak ere ikuste ditut eta gustatzen zaizkit pila bat, eta, adikzioa sortzen dit. Orduan, erabaki dut, de hecho, azken aldian ez dut telesail askorik ikusi, ematen didalako, bildurra engantxatzea eta funtzionala ez izatea, zeren berdin dit benetan, osea, nahiago dut beste kapitulo bat ikusi, hurrengo egunean goiz jaikitzea baino. Orduan hori da nire adikzio maila. Orduan orain ez ditut ikusten edo ikusten ditut, telesail txikiak direnean, 4 kapituloko telesail txikiak eta orain oso modan dauden horiek. Eta gero ja, oporretan edo ikusten dudanean, bueno, hemen egin dezaket desfas zulo bat eta ikusiko dut ordu eta hamarreko kapituloak dituen eta 8 denboraldi dituen, venga, irekiko dut meloi hau. Ostia. Baina bestela ez dut irekitzen, beldurra ematen dit. Ez dut Ja, ikusi baina Breaking Bad, ez dut, osea, pff. Claro, hasten bazea eta gainera esaten baduzu, goizeko 5:00 arte egon zintezkela ikusten, Bai. desfase bat da hori bizitzarako, ez? Bai, uste dut, osea, igual orain ja banago garaian ariketa egiteko bat edo bi ikustekoa eta gelditu. Ondo. Baina laguntza beharko nuke, eh? Osea, ni bakarrik baldin banago, berdin dit. Ondo, ondo. Atrakoi edo, bueno, denboraldi luze horietakoak eta, gomendatu didazu baten bat hola hartzeko, hartuko dut denbora pila bat eta horri eskaintzeko. Ba, duela, ez dakit noiz izan zen, hasi zenean, duela pare bat urte amaituko zen, Euki nuen engantxe asko Successionekin bere garaian. Uste dudalako pertsonaiak daudela eginda zoragarri eta asko admiro izan nuen nola engantzatu ninduen gai batekin interesatzen zaidana deus ere ez osea, zero patatero, Estatu Batuetako goi enpresak eta compra vende, ez, saldu, ez dakit zer, da, osea, ez zait mundu hori bat ere interesatzen, eta hala ere, kriston engantzea pertsonaiak zirelako super poliedrikoak, eta uste dut maratoi on bat izan daitekeela Succession. Errealitatearekin nahiko lotuta dago, Murdoch familiak aipatzen dute dagoela oso, baina claro, telesail horrek daukan umore beltza eta dituen elkarrizketak, dialogoak eta kristonak dira, ez? Ez dakit nola lortu zuten, hori nik uste dut nahiko maixulana dela, ez, pertsonaia horiek, igual ni batez ere fijatzen naiz pertsonaiengan. Baina pertsonaia horiek nola maite eta gorroto dituzun, bizpairu kapitulo oro iritzia aldatzen duzun beraien ekintzekiko eta nola de repente kariño hartzen dizun eta beraien ekipoan zauden eta gero kriston decepzioa eta mundu batean a priori igual ez zenukela gehiegi empatizatuko enpresari handi baten familiarekin, ez? Baina Gambito de Damarekin ere berdina gertatu zitzaidan, niri xakea, sin más, eta hala ere, ez? Eta hor ere, ba, nola egin gauzak nola kontatu, hor jarri nahiko nuke indargunea, zeren oso fascinantea iruditzen zait nola ekartzen dizkidaten gai batzuk niri interesa sortu ez diatenak oraindik, eta engantzatzen nauten pertsonaiengatik, kontakizunarengatik, tramak dituen giroengatik, ez, gidoia oso ongi idatzia dagoelako, White Lotusekin ere bai, osea, nik uste dute garai horretan, edo behintzat nik garai horretan, ez dakit, iragan hurbilean ikusi ditudan telesail hauekin, asko nabaritu dela, goraka egin duela engranaje horrek guztiak, ez? Eta gai oso zehatzak hartu eta brillo atera eta de repente oso zehatza den unibertso batean sartu eta hor barruan dagoen guztia azaleratzea publiko orokor bati. Ze lehen zirudien publiko orokorrarentzako zirela seriak bizitza kotidianoari buruzkoak eta horrela, ez? Eta orain pixkat igual publikoa ere espezializatu gara eta gai gara beste gauza batzuei begiratzeko. Lotus aipatu duzu, The White Lotus, ez? Bai. Hor, horietat, egin dituzten denboraldietatik zein gustatzen zaizu gehiena? Ba, eski ez dut gogoratzen. Lehenengoak inpaktatu ninduen ikaragarri, lehenengoa Hori izan pandemian gainera, ez? Estreinatu zutenean. Bai, izan daiteke. Eta bigarrena ere gogoratzen dut asko gustatu zitzaidala. Italiakoa. Italiakoa. Bai, bai. Bai, eske zen oso iluna eta turbioa eta era berean oso graziosoa eta iluntasuna eta komedia uztartzea ja iruditzen zait maixulan bat. Eta bai, asko gozatu nuen. Eta gero, duela gutxi gogoratu dut, ikusi nuela ere bai, Fargo telesaila. Hori kristona da, bai, eh? Oso ona da. Ez dut gogoratzen gehiegi, baina badoa garai desberdinetan, denboraldi bakoitza garai desberdin bat da. Eta pasada bat, eta dira gai batzuk ere superpotenteak, osea, mantentzen zaitu, nik hori bai ikusi nola, goizeko bostak arte. Oso gidoi onak ditu Fargok, bai, bai, osea, igual gomendatu dezakedan onena gaur. Bai, eh? Igual, Fargo. bai. Eske orain gogoratzen naiz eta gogoratzen dut nengoela liluratuta eta ezin eutsi beste bat ikusteari, beste kapitulu bat ikusteari. Ondo, ba, seinale ona da. Euskarazkoen artean, zein azken aldian nola ikusitakoen artean, baten bat gomendatzeko? Azken aldian, Brinkola aipatu duzu. Brinkola bai, fijo, Brinkola ez? super zaharra, ja, baina eske da super guaia, oso absurdoa da. Nik uste dut behar ditugula, serie absurdoak berriro ere. Beste, dislokatu pixkat narratiba eta beste norabaitetik kontatu gauzak. Ba, Argi gorriak adibidez, umore absurdoa, doa, ez? bai, bai, Badut gogoa ikusteko, bai, bai, bai. Argi gorria. Primeranen ikusi ahalko duzu. Vale, eta nola, ja estrenatu da? Lehenengo bi atalak ikus daitezke, baina ostiralero jarriko dituzte bi, Bai. 3 aste barru ja 8ak, eta bai, merezi du, merezi. Bale, badakizue zer egingo dudan gaur gauean. Eta hondar ahoak ikusi nuen bere garaian, oraindik pendiente daukat zero ahoak, baina, liluratu ninduen pila bat, engantzatu ninduen, Ez nuen ikusi etortzen trama, eta ere bai asko eskertu nuen, momentu batean, igual euskarazko telesailekin kontrastean edo, baina de repente egotea planoak, itsasoarenak eta inguruarenak, ez eta nola ere bai, pues, ingurua batzuek erabiltzen duten pertsonaia bezala ere bai, eta horrek ematen dion arnasa seriari, eta asko eskertu nuen hori, ez? Nola thriller bat zen eta horrelako, ez informazioak bazeuden, ez? Eta ikuslea mantentzen duen zer gertatuko ote den, eta hola, nik uste dut, dialogo gabeko, ez? Esan ez diren horiek, irudi bitartez oso ondo sartu zitzaidala nola egin zuten. Orduan badut gogoa ikusteko Zero Babak. Zero Babak, bai, merezi du baita ere. Bueno, hitz egin behar dugu baita ere, ez ikusle bezala, zu ikusle bezala bakarrik, aktore bezala adibidez, Romi telesailan, Amazon Prime Videoren Romi telesailan parte hartu zenuen, da nolako esperientzia joan zen? Ba, oso guai. Telesailen mundua da beste mundu bat lan egiteko garaian. Nire lehenengo telesaila izan da. Websail batzuk ere, egin izan ditut, eta bueno, ikusi dezakezu pixka bat, baino, claro, rodajeak oso gogorrak dira, eta hau izan zen 5 hilabeteko rodaje bat, urte erdi egon ginen honekin bueltaka. Orduan zen pixkat sentsazioa lantoki batera joatekoa, ez? Ofizinara noa, zeren egunero egiten dut lan telesail honetan, eta hori aktoreontzako arraroa da, zeren proiektuak askoz azkarrago bukatzen dira. Eta era berean rodajeak daukan, speed puntu eta dena da ultra garrantzitsua eta ultra urgentea, atmosfera horretan, grabatzearen asuntoa, ez? Eta oso korrikan jotea, ofizio pila bat hartu nun, nola lagundu, fokistari, nola ez kendu argirik nire kideari, nola arindu hau, nola konpondu plano sekuentzia batean, 5 plano zituen, sekuentzia bat, horrelako pixka bat entrenamendu gisan, eta gero egotea lanean, adibidez, Asier Etxeandia, Natalia Millan eta Unai Ugalderekin direla telesailen, errege-erreginak, eta ikusten duzu nola egiten duten lana eta nola sartu eta irtetzen dian pertsonaitik, batzutan esan behar geniela Asierri, ez kontatu txisterik, porque 5 segundu barru ja akzioa emango dute eta zuk ahal duzu, baina igual nik ez. Eta, osea, eta gero seria ikusten ere bai, ikusten nuen, ke cabrones, tío, eske nola zekiten garai horretan, nola aterako zen eta nola egingo zuten hobeto, bakizu ofizioaren kontu hori, eta horrek seriak asko lagundu zidan hori. Eskarmentua ere, ez? Bai, bai, a tope eskarmentua. Eta egongo da denboraldi berririk, bakizu? Guri ez digute abisatu. Bueno. Baina jende askok zoriondu gaitu, eh? Ja, jende dexentek ikusi zuen, eh? Bai, bai, guai izan da. Guai izan da, eske hor zegoen pixka bat denetarik. Hori bai dela publiko guztientzako pentsatutako, telesail bat, ere bai behar direla. Eta guai egon zen, zeinu hizkuntza ikasi behar izan nun. Eta oraindik ere batzutan reelsetan ikasten dut. Ondo, Ez ondo. ahazteko. Bai, eske, bai. Horrelako rodajetan batzutan ikasi behar dituzu gauza pila bat inoiz ikasiko ez zenituzkenak eta gustatzen zait pixka mantentzea. Gustatuko litzaidake hurrengo batean adibidez esatea, Edurne, ikasi ezazu zaldiz ibiltzen. Zoragarri. Hori guai da. Eta zineman ere ari, duela gutxi ere, Las Hijas edo uste dut ere. Bai, aritu hori zela, ere ez, beste grabatu peli genuen. batean. Dani Romeroren lehenengo pelikula. Ez dakigu oraindik non eta noiz estrenatuko den. Eta, bai, hori ere oso guai egon zan, porque generoa zan. Bai, Irati izan zen bezala, eta generoak badu, pixkat, ertzetara jotzeko gauza hau, ez? Beste pelikula edo grabaketa mota batzuk intimistagoak ziren, adibidez, Romi askoz ere kotidianoagoa da, eta momentu batean zure pertsonaia hartzen duzunean, badirudi, inkluso gidoiak ikasi gabe antzeztu zenezakela, ez? Osea, pentsa, Romi izan zen 8 kapitulo, 70 minutuko 8 kapitulo, eta proiektu hori hartzen zunean, momentu batean asumitu behar izan nuen ezingo nituzkela horiek guztiak buruan eduki. Osea, ezingo nukela dena ikasi. Orduan, ja, egin behar duzu beste estrategia mota bat. Ez dakit zergatik ari nintzen hau esaten. Bueno, Las Ah, Hijas bai, Las pelia ere, Hijasen, bai. claro, dena da ertzekoagoa. Genero bat edo oso desberdina da, eta Bai, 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 claro. Ba, dago, traman, pues bere misterio turbio horrelako, Iluntasun bat, badago traizioa, badago misterioa, badago odola, badago badaude ihesaldiak, gaizki ateratzen dian gauzak, lokatza, euria, osea, horrelago. Ondo, gero badakigu zuk ere bakizu, euskal ikus-entzunezkoetan dena ez dela urre eta dena ez dela batzutan saltzen den loria guztia, baina ari dira ere telesail txiki batzuk aurten ere Argi Gorriak aipatu dugun bezala, beste produkzio txiki batzuk egiten ari dira primeraneko talentu handia formatu txikia egitasmoaren barruan, eta pentsatzen dut euskerazko telesailetan beste begirada batzuk eta beste ikuspuntu batzuk ikusteko ere gogoa izango duzula, ezta? Bai, a ber zer gertatzen den Piztiakekin, a ber... Garai batean ikusi nuen bat, deitzen zela Pikuak, uste dut hemen Tabakaleran garatu zela. Bai, websail bat zen, Bai. Maddi Castrona, ezta? Bai, eta horrek eman zidan penika ez jarraitzea, zeren engantzatu nahi nuen. Gustatu zitzaidan tonoa edo bilaketa hori de repente ulertu nuen zein zen proposamena, eta eman zidan pena ez garatzea. Guai legoke ere bai egitea talentu handiak, proiektu handiak. Hori da, hori da. Guai legoke hurrengo pausu baterako. Baina bai, gogoa dut gauza berriak ikusteko euskaraz. Seguru egongo direla. Eta ja, azken telesailen bat gomendatzeko, baina ja esateko, hau derrigo, aipatu duzu Succession. Bai. Hori, Fargo. Fargo esan duzu ere ikusi behar dela. Bai. Baina, hola, Querer, impactante. Querer. Querer oso guai. Hortaz hitz egin behar dugu, Bira. Bai. Oraindik ez dugu bukatuko eta aipatuko dugu. Bai. Atzo egon zela Nagore Aranburu, Bai. Crossoverreko lehenengo egunean, Gaizka Izagirreren galderak erantzuten, Bai. eta egon zan hitz egiten, Quererren inguruan. Bai. Eta Eta zer esan zuen? Nagore Aranburu Querer telesailean gogoratu pixka bat, bere personajea, ze egiten du Nagorek serie hortan? Egon. Ja, baina pasada bat da, eh? Eske egotea da zailena, antzezle moduan. Egitea errezagoa da egotea baino. Eske Nagore da horregatik da Euskal Herriko aktorerik onena. Nire ustez. Bale, nahikoa esan duzu. Eta gero zer dauka gehiago telesailak, ze Alauda Ruiz de Azuak ere hor jotzen ditu bai punto batzuk, eta gaia ere ez zan Bai, eske, bada telesail bat ez nukela jakingo azaltzen zergatik, eramaten zaituen hain bidai itotxoa eta sakona egitera. Zeren ez dizute esaten, eta hori da importantea, ez? Pertsonaiek ez esatea ikusleari zein den bidaia. Esan egia dagoenean interesa galtzen du eta Quererren ez da esaten bidaia, baino bialtzen zaituzte geroz eta barrurago, geroz eta barrurago, geroz eta barrurago. Uste dut, rodajean ere bai zalantza asko egon zirela seme zaharrenaren, pertsonaiarekin, dela pertsonaia bat, de repente ematen duena giro bat, eta oso zaila da, eta grabatzen ari zian bitartean, zeren Querer grabatu zen Bilbon, guk Romi Bilbon grabatzen genuen bitartean. Orduan askotan, inkluso jornadak amaitzen zirenean elkartzen ginen afaltzeko. Eta claro, gure talantea zen, bueno, bihar berriro ere, bagoaz, gure investigazioak eta detektibe lanak egitera, eta Quererrekoak zeuden, rollo, ni ezin naiz deskontzentratu, pintxoa jango eta hotelera noa, porque claro, horiek zeuden sartuta thriller psikologiko batean, askoz ere, inpaktu gehiago duela ere bai emozionalki lanean zauden bitartean. Eta nik uste dut hori zela kontua, ez? Nola egon habitatzen gauza hori ikusleari kontatu gabe zeri buruzkoa den, baina mundu guztiak daki zeri buruzkoa den, eta esaten ez den hori zeinen garrantzitsua den, eta esan gabe, ez? Zeinek daukan arrazoia, zeinek ez, ulertu araziz pertsonaia guztien ikuspuntua momentu bakoitzean, eta zeinen fina den, egiaren, arrazoiaren, gezurraren, injustiziaren, ari horiek guztiak dira superfinak Quererren, eta hor harilkatzen dira, eta eske ez dakizu nola, horregatik dago guai. Guai dago, Movistar Plusen daude, lau atalak, Bai. eta, goraipatu nahi nun, serie horregatik, bai, sari batzuk Espainian irabazi zitula, baina, nazioartean telesailen inguruan dagoen jaialdi importantena da Lilleko Series Mania, egunotan, jaialdi hori egiten ari da ere bai, han Lillen, han ere, saritu zuten, Querer. Merezita. Bai, ondo. Bueno, ez dakit beste zerbait aipatu dezakegun agian, galdetuko nahiko nizuke zu orain antzerki obra bat ari zarela zuzentzen, nolako, ze estiloko, ze generoko telesaila zuzendu edo aktore izango zineke edo nolako telesail batean parte hartzea gustatuko litzaizuke? Ba, alde batetik gustatuko litzaidake, jake nolabait, ba, generoan egiten dut lana, ikus-entzunezkoetan, ba, bai gustatuko litzaidake horrelako, ez dakit, nire nerabezaroko pike horiekin eta, epokako lokatzez beteko telesail batean, zeinak daukan lanketa asko, artean eta jantzitegian, eta pixkat beste mundu batzuetara bidaiatzea gustatuko litzaidake. Eta beste alde batetik, oraindik ez dut ikusi, baina Argi Gorriak hala bada, zuk esaten didazuna bada, bai gustatuko litzaidake horrelako beste kode batzuk esperimentatzen dituen telesail batean parte hartzea, zuzentzea ja gehiago iruditzen zait, baino lehen aipatu dizudan hau, ez? Nola uztartu, de repente oso ertzekoak dian gauzak, ez? Iluntasuna eta komedia edo dislokatuta dagoen, komedia bat edo, kontrastez, ez? Ba, gaia eta ikuspuntua kontrastez funtzionatu dezatela horrelako pixkat autoretza eta atrebentzia gehiago duen telesailen bat probatu nahiko nuke. Eta nik uste dut hori oso zaila dela, zeren tonoa neurtzea grabaketaren bitartean oso zaila da, ez dakizulako zer ari zaren egiten. Eta igual zuzendariak jakingo du, baina eske zuk ez badakizu, konfiantza estremoa behar duzu, zeren set batean, departamentu guztiak ikusten dute bere lana kuadroan, ez? Ba, edalontzi hau mugitu behar dut, argia altu egi dago, ez dakit zer, eta aktoreok ez dugu ikusten. Orduan, konfiantza ariketa ikaragarria da, eta nik uste dut geroz eta, dislokatuago egon kodea, eta ezin duzula jakin. Maria Cerezuela eta biok momentu batean Romin konturatu ginen komedia egiten ari ginela. Esan genuen, Maria, tia, eske jendea parrez ari da, osea, komedia bat da, pues hartu dezagun horrela, eta momentuan konturatu ginen, osea, bitartean, orduan oso zaila izan behar da, eta hori uste dut erronka polita dela, batez ere zuzendari batentzat, nola grabatu gauza bat oraindik ezin duzuna azaldu, igual alaudari ere bai gertatzen zaio, ez? Nola azaltzen duzu ekipo guztiari gero egingo duzula kak, kak, klak, klak, eta hemen jarriko duzula hau, ez? Gerora, montaian. Pues, horrelako arriskutxo bat gustatuko litzaidake. Ba, bueno, ea hori noizbait gauzatzen den, hori edo beste zerbait, eta jaialdi hontan ere ikusteko aukera dugun. Ea ba. Momentuz, bazabiltza bi baso bat ur ere antzezlana zuzentzen, Metro Kuadrokarekin. Hori ere gomendatuko dugu, telesail asko gomendatzeaz gain, antzezlan hori jendeak, ikus dezala, eta zorte on birarekin, eta hurrengora arte. Mila esker. Aio.